Ai, neska, jo, zelako gunatia ez da? Ai, eta gainera, Bai. ondo. Bueno, guazen ikustera. Ia, hemendik badabil koronavirus madarikatu hori. Ai, Hemen egongo den. Bai, Ia, gana benetzela, ian Ikusiko dugu gelan dagoen. Tarri, pase. Coronavirus! Aizuen, ikuste dut, hemen ez dagoela koronavirus, Nik edez, nik edabien berengelan badago. Torri, guazen nire gelara ikustera. Guazen berengelara. Coronavirus! Non zaude! Eo! Coronavirus! Ez dut ikusten, Hemen ez dago. Ez dago? Ez dago. Lea desagertu bada koronavirusa. A ver. Lea joan bada. Nik uste dut alde egin duela. Ikastolan behintzat ez dago. Nik ados nago bego. Hori bai, ez dakigu kalean non egongo den. Zuk zer uste duzu? Nik uste dut hemen seguru gaudela. Eta igual traje berezia erantzten badugu, segura ezer gertatuko. Ba bai, Kenduko hemen ez dagoelako. Kenduko dugu. Erantziko dugu. Orain, igual kanpoan egon leike edo ez. Baina hemen ikastolan ez dago. Hemen ikastolan ez dago. Bueno, maskarilla erantziko dugu? Bai, ados. Venga, pase. Distantzia mantendu behar dugu, Hori da, eso bat. Hala, zigotzen. Aurre, joango gara ikustera datorren ikasturteko gela berria? Venga! Nagusien gela! Guazen, urtekoen gela. Venga, ahonde? Ja, 3 urtekin oso nagusiak dira. Bai, Esa, oso. gela berria daukate. Hola! Guazen behar duzu, Non egongo zareten datorren urtean. Guazen! Beitu! Kako berriak! Bueno, polita! Gauza pusteko, mantala, barropa... Torri, zelako gela! Zelako gela polita! Gela berria! Ze polita! Baina zenbat gauza jolasteko! Hau da nagusien gela, 3 urtekoen gela. Bitu, ipuina! Hala, eta ondago zukaldea! Eta puzzlea? Eta kotxeak! Zima kostaitu eta zema gauza. Era, ezue! Beitu zer dagoen hemen! Beitu dira! Torri laguna! Aiga! Gure geletan bezala, komunak. Toma! Hala, komunak, eskuak garbi izateko gela. Bai, hemen garbitu behar ditugu. Bueno, pilo batean. Hola! Ze polita den. Polita! Hemen espazio pilo daukago jolasteko, Bai. Saltoka, Pilo bat. txiruel, bakamateko. Oraindik prestatu da ditugu gauza batzu. Bai. Berriak ipini, baina oso gela polita daratuko zaigu. Oso polita! Baina. Zuei gustatzen zaizue laguna? Seguru baietz, ez da? Bueno, bairaian, barriro ikusiko dugu elkar. Hementxe, nagusien geletan 3 urtekoen geletan. Ondo pasaudan barria, oso ondo pasaporra. Agurtxuak, ikusi arte.